Bueno, los que no me conozcáis, soy Carmen, como casi todos, Ángel de Pedro. Bueno, la primera vez que hablo de público, estoy bastante nerviosa, pero bueno, lo primero quiero agradecer a todos la presencia de los que estáis aquí. Quiero agradecer con todo, me parece, las personas que han hecho el vídeo, me parece maravilloso, me ha emocionado un montón. Bueno, es que ya no puedo leer. Entonces, bueno, a la Diputación Foral de Álava por este homenaje tan sentido y tan bonito. A todas las personas que habéis hecho todo lo que se va a hacer hoy, el Instituto de la Aves de la Naturaleza, a todos los que habéis movido. Y de verdad, muchísimas gracias en mi nombre, en el nombre de la familia. Y no sé más decir. Muchas gracias. Eskertzea gaur hemen zaudeten guztioi eta posible egin duzuenok omenaldi hau. Benetan ederra bideoa, hor ikusten delako maite zenutela beraiek zirelako eta bere lanagaitik. Orduan, nik uste dut badirela 25 bat urte peio, elkartu zirela Arabako Natur Institutuaren inguruan 40 bat urte, ezagutu zinetela, eta, ordutik aurrera egia esan lan ederra egin zuten elkarrekin biok eta beraien lankide eta lagun guztiok. Eta egia esan, adibidez, Iñaki hil zenean, orain dela ja 13 urte, esan ezer posible izango erakusketa hau hemen egotea, bere lanak hemen egotea, publikaturik zeudenak ja aurretik, baina gero 13 urte pasan eta gero oraindik lan gehiago publikatu dira, beraien lagun, lankideen esker egin zutelako, katalogotu zutelako bere lana eta errek direlako beraien lana eta beraien ekintzak aurrera ateratzea. Eta Pedro hori bereziki, bere izenean gainera, izan zituen lan aukera eta momentu guztiak artikuluetan eta Iñakiren pertsona eta Iñakiren lana beti goraipatzen zuen eta ikusten zen maitasun eta laguna handia zela. Eta, benetan, eskerrak natura errespetatzen laguntzen duzuen guztioi, egiten duzuen lanagaitik, ze beraiek uste dut hori dela beraientzat omenaldirik handiena jarraitzea, naturari eskaintzen, bera kontserbatzeko eta beraiek aurrera egiteko. Eta benetan, Arabako Natur Institutuko lagunak eta diputazioa eta hor lanean zaudetenoi jarraitu gogor eta eskerrik asko.